Hala. Venga. Venga. Gero arte. Agur. Aizu Igor, nola dakit nik berde lau freskoa dela? Hau berdela fresko den, azkein bilatu diozu, holan, odan dagoen moduen kogorra egotea. Bai, begiak ikusi behar dituzu, holan lerden eukitzea, eta gero hemen barruen gorri-gorri badau, hori esan nahi du oso fresku dela. Begira, zelegatz, fresko eta derra, zenbat egun eukiko ditu honek? Ba, honek igual, kanpainan egon den igual 3 egun gaudiko dauz. Honekin zenbat plat egin ditzazkezu? Honekin, ba, 6 razini edaterakuaz, hemendik. Eta gero, aparte, kogotea ateratzen dugu, eta gero hemen kokotxa daiko. Uste duzu? Gaur txorienen Igor, Legatza saltzan eukiko dugu. Tepiniko dugu, esparrago batzuekin, almejekin, ikusiko zu, kriston platera.